zer moduz hasi duzue urteko bigarren hilabetea? Ongi, ezta? Otsaila, inauteriak, kolore festa izugarria! Eta anitza, aniztasuna, badakizue zer den. Desberdinak izatea, asko izatea, bakoitza den bezalako izatea, takito. Baina, elgarrekin bizitzen jakitea. Pupuk eta Lorek adibidez, lagun boliviarrak dituzte. Haien herria utzi eta Euskal Herrira etorri ziren. Baina ez dituzte haien ohiturak ahaztu. Eta guri apurka irakatsi ere egiten dizkigute. Kulturen trukaketa egiten dugu. Zuek baldituzue. Handik edo hemendik etorritako lagunak beste herrialdeetakoak. Bidali haien marrazkia edo haien hizkuntzan zerbait grabatua. Badakizue irrienlagunak.com